urtean sortu zen Donostian, Egia auzoko Xabier elkartearen barruan, mendizale, musikari eta dantzariak elkartuz. Sortu zenetik, Trebeska dantza taldea gogo betez ari da Euskal Herriko dantza herrikoiak berreskuratu asmotan. Gertaera kultural hau inguratzen duen arlo guzti edo esanguratsuenetan, hala nola ohiturak agintzen duen egokitasunez dantzatuaz, edota garai eta eskualdeari dagokion jatzkera osatuz. Musika berari merezi duen taxua emanaz eta ahal bezain zuzen egokituaz. Inauteri hauetan, hau da gaur, Trebeska dantza taldeak Zuberoako maskaradak eskainiko ditu. Otsaila hasieratik maiatzeraino, Zuberoan igandero ospatzen diren jaialdiak dira maskaradak. 16. mendean du jatorria ohitura honek eta gaurdaino mantendu da. Urtero, herri jakin bateko gaztek beren gain hartzen dute maskaradak antzesteko ardura eta Zuberatik barrena antzesten dituzte. Hainbat pertsonaiaz osatutako antzezlana da maskarada. Testua eta dantzak tartekatzen dituena. Bi taldez osatzen dute. Gorriak, hau da ordenatuak eta txukunak, dantzari finak direnak, eta beltzak, hau da zikinak eta zabarrak. Pertsonaia garrantzitsuenak entzindariak dira. Beroa, kantiniersa, gatuzaina, zabat. Eta entzeinaria. Baina maskaradetan 25 pertsonaian topa ditzakegu. Hala nola, jauna eta anderea, laboraria, satanak eta gerestuak. Trebeska, Zuberatik kanpo horrenbeste ezagunak ez diren pertsonaiak eta dantza horiek aurkeztuko dizkigu gaur. Hemen, zehazki, barrikada, gerestuen dantza eta aintzinapika. Zuekin jauna andreak, Trebeska dantza taldea. Gracias.